Egunon guztiei, eskerrik asko antolatzailei, gonbidapenagatik eta agur bero bana audientziaren artean barreiatuta dauden lagun askori. Ea lortzen dugun zenbakikin ez aspertzea eta zenbakien gaineko irakurketa arinago bat egiten. Hau da, erabiliko dudan eskema, aurretik zergatik arrue, gero 2013ko datuen inguruko hainbat gora bera eta gogoeta batzu bukatzeko. Zein da arrueren zioa? Euskara nolako erabilera daukan eskola giroan eta horren inguruko zergatiak alden neurrian ezagutzea. Zerk eragin dauka etxean ikasleek bizi duten giroak, zein da eragina herri mailan daukaten giroa, eta horrela ezta. Iñakik esan bezala, 2004an hasi zen arrue, eta hor badago inflexio puntu bat, esan dezagun. 2010 arte arrue bizi izan da gehien bat Mikel Salbideren ahaleginari esker, eta aitortza hori egin behar zaio. Urtez urte, berak bilatu izan ditu baliabideak, aukerak, ikerketa horrea eramateko sinestuta ezinbestekoa zela eskola giroko lehen aipatutako gorabehera horiek ezagutzea ezinbestekoa zela, ezta? Besteak beste hobetu ahal izateko. Eta gero, 2010-etik aurrera, isei behi bildu zen dinamika honetara, edo berbada hobeto esan da arrue bildu zen neurri batean isei behiko dinamikara, eta beste bulkada bat izan zuen proiektuak. Ordura arte, laginak izan ziren neurri handian borondatezkoak, nahi zuten ikastetxek ematen zuten informazioa eta parte hartzen zuten ikerketa hortan, ikerhildo hortan. Horrek bazituen mugak, adibidez datuak unibertso osora orokortzerakoan, eta aldiz 2010-etik aurrera diseinu unibertsalari ekin zitzaion, hau da, ikastetxe guztietan, beti ere LMH4 eta DBH2ko mailetan. Hemen duzue LMH4ko ikasle kopurua, 18.000 pasatxo eta 19.000 pasatxo 2011-2013an, eta horietatik ikerketan parte hartu dutena 96 eta 92, ezta? Eta DBH-en, kopuru orokorra txiki soagoa izanik ere, parte hartzen dutenen kopurua proportzioa oso antzekoa. Orduan, emaitzak dira unibertsalak, ez dira lagin batekoak gero unibertsora orokortu beharrean daudenak, eta horren arabera lagin errore bat aplikatu ez dira unibertso osoko edo datuak. Geoproiektuak izan du zabaltze bat, bai argitalpenen aurretik, kasu batzutan, lehenengoa, horra ipatutako lehenengoa eta azkenekoa adibidez nazioarte mailako aldizkaritan, eta baita ere aurkezpen zuzenak, eta horietako bat Herbeheretan, eta beste bat Bartzelonan, eta orduan proiektuak hartu du nolabaiteko jartzuna, ezta? Datuei buruz zer. 2013ko datuen gainean lanketa berezi bat maila metodologikoan ere adibidez erabilera tasa esleituak sortuz, kasu batzutan informazioa jaso bezala ez da oso erabilgarria hainbat konparaketari ekiteko eta orduan behar da nolabaiteko doitze bat, ezta?
Eta horretan ere ahalegin bat egin da, hau ja 2011ko datuen inguruan aplikatu zen, eskola barruko erabilera diferentei ze pisu eman bakoitzari, eta horrekin eskolako tasa orokor bat sortu zen, hori mantendu izan da 2013an, eta hor gora bera metodologiko batzuk, testu inguruko eta eskolako bertako erabilerari dagokionez zer, ezta? Hor dauzkazue lau zutabe nagusi eta gero laukitxo horren barruan erabilera orokorra. Zutabe horietako bakoitza da neurtutako erabilera mota bat. Irakasleekin gelan, irakasleekin gelatik kanpo, ikaskideekin gela barruan eta lagunekin jolaslekuan, eskolako lagunekin jolaslekuan. Eta horrek ematen du erabilera orokor indize bat, ezta? Ikusten duzue horiz edo marroiz edo LMH lauko datuak eta urdinez DBH bikoak, ezta? Kasu guztietan LMH lauko datuak altuagoak erabilerari dagokionez, hau 2011ko datu eta joera bera, ezta? Bi mailen arteko diferentzia, LMH-tik DBH-ra minus 17,3, ezta? Hauen banaketa, badago bi kasuetan, ezkerraldean daukazue, euskerarik ez, dena erderaz, eta bi kasuetan badago mutur hortako batzuk, eta DBH-en horiek 10% dira, eta beste muturrean ere badaude beti euskaraz egiten dutenak. Eta hor zifrak hurbilago elkarren artean eta 10 bueltan bi kasutan, baina beti ere LMH laukoak altuagoak DBH-koak baino, ezta. Hemen dauzkazue ezkerraldean eskola giroko erabilerak eta beste lauki zabal hortan eskolaz kanpoko erabilerak. Eta eskolaz kanpoko erabilerak dira eskolaz kanpoko ekintzetan, auzo herriko lagunekin kalean, etxeko erabilera orokorra eta komunikabide eta kultur kontsumoa. Kasu guztietan, eskolako erabilerak altuagoak dira eskolaz kanpokoak baino, eta hor kointzidentzia edo hurbiltasun handia dago hain zuzen lagunekin jolaslekuan duten erabilera eta eskolaz kanpoko ekintzetakoa, ezta? Eskolaz kanpoko gainontzekoak beti azpitik. Hor ondorio errez bat da ume hauetako eta nerabe hauetako askok euskararekin daukaten erabilera ia bakarra eskolakoa izango dela. Hortik kanpo kasu askotan zeroen parekoa izango da, ezta? Eta desde luego duten eremurik euskaldunena eskolakoa. Bilakaera erabilera orokorrean ezkerraldean igoera dago LMH laun 2 urteko epean. Eta 2 urteko epea, ongi dakizuenez, oso txikia da, ezta? Igoera da 2 puntu terdikoa gutxi gora bera, eta kontuatzen bazarete beste zea horietan, beste erabilera mota horietan danean igo da. Oso erabilera egonkorra. Hau, eskola barruko erabilera mota guztietan erabilera areagotu da. Eta hor da txikiena, irakasleekin gelaz kanpokoa, hor ia ez da mugitu, eta referentzia kontuan izan beranduago aipatuko dugulako. Zer gertatu da DBH-bin? DBH-bin oroar ere, ezkerreko laukitxo horren barruan, igoera egonda ere, baina txikiagoa, puntu terdi, pasatxo edo. Eta gero eremuz eremu lagunekin jolaslekuan ez da mugitu. Hau da, neskamotikoak azken dauden egoeretan, bateko tasuna eta tarteko beti jotzen dute gehiago erderara bestelako egoeratan baino, ezta?
Eta hor berriz irakasleekin gelatik kanpo izandako erabilerak izan du hazkunde txukuna, ia 4 puntukoa. Eta kontrastea hor LMH 4koekin, ezta? Goazen aurrera, eta erabilerak hor berdez margotutako horietan gorantza egin dute puntu batetik aurrera, ezta? Eta hori A ereduan, B ereduan, LMH 4ko kasuan ia erabilera mota guztietan. D ereduan atzera pauso bat irakasleekin gelaz kanpo, koherentea da lehen ikusitako horrekin, eta DBH bin, ez da lehen ikusitako horrekin ez dago ezer ikusi barkatu. Eta DBH bin, aurrera pausoak B ereduan erabilera mota batzuetan bakarrik, irakasleekin gelan eta irakasleekin gelaz kanpo. Baina bestetan gora bera oso txikiak. Ez da, orduan, dinamikak, ritmo diferenteak eta batzutan norabide diferentekoak ere badira. Esango duzue, baina ereduen proportzioa 2 urte horietan ez da berdina izan, eta arrazoia duzue, LMH 4 D ereduko pisua handiagoa da, 2 urte lehenago baino, ez da? Eta beste horren beste gertatzen da DBH bin, orduan D ereduko gelak eta areagotzen badira, logikoa da erabilera ere areagotzea. Kontua da, 2011-tik 2013-ra dauden aldeak erabilera orokorrean, 2 puntu pasatxo, 2 puntu terdi dela, eta DBH bin 1,8, ezta? Eta, ereduen proportzioan ez da betetzen hori, bete-betean, ereduek zabaltze handiagoa izan dute, erabileraren aurrera pausoa baino. Orduan, erabat berdina ez da mekanikoa aldaketa hori, ezta? Beste konparazio bat eginez, LMH 4tik DBH bira 2011an zegoen D ereduan zegoen pisua, DBH bin 5 puntu gutxiagokoa zen, ezta? Eta 2013an 6 puntu txikiagoa da DBH bin. Eta berriz erabileran LMH 4tik DBH bira dagoen aldea, 2011an 16,5 puntukoa zen, eta 2013an 17,3 puntukoa. Osea, ez du lotura zuzenik, hau asko handiagoa da, ereduen pisuarena baino, ez da? Orduan, ereduak eragingo du, noski, baina ereduak ez du azaltzen DBH bin erabilerarako dagoen traba edo muga guztia, ez da? Etxeko erabilera orokorrarekin zer gertatu da? LMH 4 etxeko erabilera orokorrak igo du ere. Igoera izan du, 3 puntukoa gutxi bera. Eta eskolaz kanpoko ekintzetan puntu bateko igoera gertatu da ere. Orduan, LMH-ko neskamutilen giroa oroar, eskolaz kanpokoa ere, gero eta euskaldunagoa da, eta horrek segurazko lotura izango du eskolako erabileraren igoerarekin. DBH bin zer? DBH bin ia ez da mugimendurik egon eskolaz kanpoko giro horietan, etxekoan edo eskolaz kanpoko ekintzetan, ez da? Parra, bi datutan. Goazen oain aztertzera datu batzuk ingurune soziolinguistikoaren arabera. Hau da, ikastetxeak kokatuta dagoen lekuko edo herriko euskalduntasun maila, nola baita esateko. Eta ikusten dugunez, beko euskalduntasun apaleko ingurunetan alde handia dagoela LMH 4tik DBH bira. Eta berriz,
oso euskaldunak diren zonaldeetan diferentzia hori neutralizatu egiten dela edo oso txikia dela, ezta? Beraz, ingurune oso euskaldunetan ez dago ia mugimendurik LMH-tik DBH-era eskolako erabilerari dagokionez. Asko erabiltzen dute eta egoera gehienetan. Beraz, ez da eredu kontua bakarrik eta ingurugiroak ere badu zeregina, ezta? Hau da etxeko erabilera eta beste horren beste gertatzen da. Etxeko erabilera edo oso apala edo existitzen ez denean, alde handiagoa dago bi maila horien artean, eta aldiz etxeko erabilera ia osorik euskaraz denean, orduan nerabeek ez dute erabiltzeari horren beste eusten diotela. Beste grafiko honetan, hemen daukagu begikotasuna euskararekiko eta gaztelaniarekiko, bien arteko kenketa edo diferentzia, ezta? Eta gaztelania nahiago dutenen kasuan, hor erabilera mailan badago 14 terdiko diferentzia, beste muturrean euskara nahiago dutenen kasuan diferentzia ere tamaina berekoa da, eta aldiz, bi hizkuntzaekiko atxikimendua parekoa denean edo, hor areagotzen da diferentzia. Zer da horren atzean? Ez dakigu, baina ikertu beharreko kontua litzateke atxikimenduak nola eta zergatik eragiten duen modu diferentean batean zein bestean. Baina lehen esan bezala ikerketarako oinarria oso potentea da, oso sendoa da, orduan diferentzia horiek ez dira kasualidade hutsa izango. Hori airean gelditzen da, ez daukagu erantzunik, ezta. Bueno, gero, nola hautematen dan irakasleen arteko erabilera ikasleen aldetik. Beti euskaraz egiten duten ikasleen iritziz, beti ere, badago alde handia LMH laun eta DBH biren artean, eta diferentzi hori, aurre egin dut, nahi gabe, diferentzi hori jaisten da, adibidez, erabilera jaisten da 2011-tik 2013-ra LMH laun, eta berriz erabilera, irakasleen erabilera, igotzen da DBH bin. Gogoratzen duzue ikasleen erabilera irakasleekin eskolaz kanpo ere LMH laun ia etzen mugitzen. Justu ikasle horien percepzioa da irakasleen erabilera jetxe dela LMH maila hortan, ezta? Loturik, oda irakasleek bere ereduarekin, bere jardunarekin eragiten dute baita ere ikasleengan. Kasualidadea, ote da DBH-en ikasleek hautematen duten irakasleen erabilerak gora egin eta ikasleen beraien erabilerak ere irakasleekin eskolaz kanpo gora egin. Interesgarria. Ikasleen eskolako erabilera orokorra sexuaren arabera ikusten duzuenez oso diferentzi txikia dago, neska edo mutila izan, bi mailatan, eta berdintzera jotzen da, diferentzi txiki horren barruan, DBH bin. Arrueko 2011ko ikerketan hor zehaztu genuen, justu oso egoera euskaldunetan zeuden neska mutilek, horiengan gehiago markatzen zen neska eta mutilen arteko diferentzia. Zeratik, egoera oso euskaldunetan ez dauden ikasleen joera nagusia erdarara jotzea bada, orduan berdindu egiten da. Eta orduan, sexuak diferentziaren bat markatzen zuen bakarrik
eredukoengan, etxetik euskaldunak eta oso zonalde euskaldunean zeudenen kasuan, ez da. Ia bukatzeko datukin, hemen dauzkazue LMH4 eta DBH2ko korrelazioa erabilerarekin hainbat aldagairen artean. Hortik letrarik ez duzu ikusiko, baina irakorreko dizuet, hizkuntza ereduak galtzen du pisua, LMH4tik DBH2ra, eta jaisten da lehenengo postutik laugarren postura. LMH4 oso garrantzitsua da, 6 eredutan, DBH2 nolabait berdintzera jotzen da horren garrantzia eredu diferentetan. Ez da berdintzen, jarraitzen du korrelazioa egoten. Arintzen da. Zein hizkuntzatan irakasleak elkarrekin, haien artean. Irakasleak haien artean. Jaisten da horren eragina DBH2 izugarri. Beraz, eskola giroko bi aldagai potente, eredua eta irakasleen jarduna, arintzen dia DBH2. Gorantze egiten du berriz, auzoko herriko lagunekin kalean, eta horrek pisu handia hartzen du DBH2. LMH4 ere bigarren zegoen, baina bestean oraindik gorago, ezta? Etxeko erabilera orokorrak ere gorantz, DBH2. Eta gehien igotzen dena erlatiboki, zein hizkuntzatan eskolas kanpoko ekintzetan. Orduan DBH2, eta hau ere konstatatu zen 2011ko ikerketan, ezta? DBH2 pisu asko handiagoa du kaleko, gizarteko giroak, oro har, eskolakoak daukana, baina beti ere eskolako giroari garrantzirik kendu gabe, baina erlatiboki nerabeak hurbilago daude hizkuntza portaerari dagokionez gizarte ingurunetik, beraien testu ingurutik, eskolako baldintza zehatzetik baino, edo behintzat gorantza doan beste bat, Udalerriko euskaldunen dentsitatearena, baina maila apalagoan, eta berdin mantentzen dena da atxikimendua. Euskara gaztelania konparazio hortan, horrek pisu bera du bi mailatan. Orduan atxikimenduak badu, zer esanik, eta interesgarria da, adibidez hori hainbat familia erdaldunei jakinaraztea, ez da. Erdaldunak izanik edo euskaldunak izanik seme-alabei hizkuntzaekiko transmititzen zaien atxikimendua, balioa eta hori guztiak badula zerikusia ere. Eta hori transmititu daiteke familiak euskaldunak edo familiak erdaldunak izanik, ez da? Azken gogoetak, ezaugarri azpimarragarriak lankidetza, ISEI eta soziolinguistika klusterraren artekoa, eta bestetik ikerlerro egonkortua eta iraunkorra, eta emankorra gehituko nuke ere. Aukera berriak, badago maila diferenteko aukerak. Giro akademikoan euskararen soziolinguistika txertatzea, ez da. Informazio hauek, ni proposatuko nuke unibertsitateko hainbat ikerlariari eskaintzea, denbora pixka pasata edo hartu beharreko neurriekin, ze oso datu baliotsuak dira ikerlarientzat, eta paradojikoki gertatzen dena da gizarte mailan eta hezkuntza munduan eta hizkuntzari, euskarari hain garrantzi handia ematen zaiola eta unibertsitatean horren bueltan sortu diren ikerlerro egonkortuak, ikertaldeak eta hain mugatuak izatea. Hau guztia, 30-35 urteko ibilbidean, ez da. Unibertsitatea egon beharko litzateke gizarteak daukan premiei erantzuteko prest, baina ez dute heldu lekurik izan, edo ez dakiz gertatu den. Hemen badaude oso datu interesgarriak ikerketetan aurre egiteko.
Gero, Arrue ikerlerroa garatzen jarraitzeko ere, eta Arrue ikerlerroa garatzen jarraitzeko badaude hemen azaletik aurkeztutako datuen bueltan analisi asko sakonago eta zehatzagoak egiteko aukera ere eta premia. Horiekin jarraituko dugu aurten noski. Deita mainin edo deitzen zaion horri ekitea. Zer da hori? Iturri desberdinetako informazioak uztartzea. Adibidez, Isei Beik badauka, Xabierrekoen azalduko duen bezala, hainbat lanketa, eta badauzka adibidez ikastetxe bakoitzeko emaitzen inguruko datuak, datu oso baliotsuak, eta horiek harremanetan jartzea Euskararen inguruko emaitzekin interesgarria litzateke. Hemen zuen artean dagoen pertsona pare batek aspaldin planteatu zuten, neurtu beharko litzatekela ere irakaskuntzaren kalitatea, ze horrek segurasko, eta irakaskuntzaren kalitatea da gela barrukoa, ikastetxekoa eta beste, ezta? Ze horrek segurasko eragina izango du neskamutikoen bai euskararen gaitasunaz eta baita erabileraz, ezta? Kontua da horri nola ekin. Gela barruko jarduna ezin da ebaluatu zuzenean, ezta? Eta orduan badaude aukerak, badatu orokorreak, ikastetxe mailakoak, eta harremanetan jartzeko. Badago ere bestelako ikerketak abian jartzeko premia eta aukera, ezta? Kualitatiboak, etnografikoak, psikosozialak, eta igualez unibertso guztiarekin, baizik eta ikastetxe jakin batzukin. Irakaskuntza orokorrean aurrea pausoak ematen ari diren ikastetxeek, ze ekarpen egin dezaketen horren inguruan, igual ikerketa etnografikoak, eta azken buruan, eskola giroko euskararen erabilera areagotzeko xedez, esperimentazioan sakontzea. Orduan, irakasleen arteko ez dakizer, edo irakasteko modua, edo eskolaz kanpoko ez dakizer, azken finean hemen gertatzen dena da planteamendu orokor bat dagoela, ezta? Batetik euskal soziolinguistikaren ezagutzan gehiago sakontzeko, eta euskal soziolinguistikaren ezagutza ez da eremu isolatu batekoa, hau da, eskola mundukoa. Ongi dakizuenez, azken finean, eskola giroko kontua beste perspektiba batekin hartu behar da, ez da, hezkuntza komunitate bezala, hau da, gizartea, azken finean, eta gizarteak, hezkuntza komunitateak, euskarazko sozializazioan duen eraginkortasuna da tartean dagoena, ez da. Orduan, hortik nik uste planteatu beharko direla gauzak. Eta, hemen amaitzen dut. Eskerrik asko.